Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 23 osteguna. Bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, haizea Lizarbe izango dugu, agerraldia elkartetik datorrena. Elkarte honek Altafaiarekin batera, larunbat honetarako, Tafaian, erdialdeko Euskal Jaia antolatu dute, eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Inigorekin egongo gara Sortzen elkartetik datorrena. Sortzen elkarteak plataforma bat martxan jarriko du maiatzaren 29tik aurrera, jauzi.eus deiturikoa, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1634ean, Gatzaren matxinadaren buruak atxilotu zituzten Bilbon. Urte batzuk geroago, 1965ean, Guardia Zibilak Koldo Arriola gaztea hil zuen Ondarroako kuartelean. Egun berean baina, 1981ean, Bizkaiko Gobernu Zibilaren egoitzan behiak sartzen saiatu ziren abeltzain bizkaitarrak. Eta bukatzeko, 2013 urtean, Inasako langileek herri harresia antolatu zuten Irurtzungo lantegian, makinak ateratzea ekiditeko. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan alarma morearen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plaza izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Kontzertuak ostegunetan maiatzaren 16tik ekainaren 20ra izanen dira, 8etan. Euria eginez gero, kontzertuak Deskaltzos kaleko erraldoien txokora eramanen da. Beste alde batetik, San Francisco liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan Xabier Zabaltzaren Euskal Herria heterodoxiatik liburuaren aurkezpena egongo da. Euskal Herria heterodoxiatik liburuaren aurkezpena Xabier Zabaltza kazetariaren eskutik. Pablo Jose Aristorena Euskal Herriko Unibertsitateko Historia Garaikideko irakaslearekin batera. Sarrera librea izango da lekua bete arte. Larunbatean, Juslarrotxako Zibiboxean 6:30 7:30 arte, magia eta zirkua. Tiradera bat oroitzapenez betea itzal magoaren eskutik. Gogoan duzu txikitan amatxik trastez beteriko tiradera bat irekitzen zuenean haiekin jostatzeko? Elkarrekin eginen dugu bidaia, irudimenak arkuilaturik txikitan egiten genuen bezala. Berriz ere, aurrak izateko garaia da. Magia gure bizitzara itzultzeko tenorea. Tiradera irekitzeko ordua da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Espainiak estatu palestinarra aitortuko du maiatzaren 28an Norvegiaren eta Irlandarekin batera. Sánchezek erabakia iragarri du Kongresuan eta bakea, justizia eta koherentzia ekintza dela esan du. Urratsa modu koordinatuan emanda eta presidenteak beste herrialde batzuen babesa jaso du. Israelek kontsultarako deia egin die 3 estatuetako enbaxadoreei. Argazki nagusian, elkarretaratzea institutuko ate aurrean. 4. lerroa orain zioen pankarta batekin. Titularrean Alaitz BHIn protesta. Hezkuntzak lerro bat kentzeko hartutako erabakiak kanpoan uzten ditu aurrez inskribatutako 20 pertsona. Eskuineko berrian, Europako Speed laborategi handiena erorira zuaztin hasitako operazio baten ondorioz. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Piquer CNko presidente berriak zergak jeistea eskatu du. Beste alde batetik, Europa integratuago eta federalago bat da geroa bairen apostua ekainaren 9. Hori koloreko berrian, txupinazorako hautagaiak ditugu. Fraile Gaiteroak, Duguna, Amudisna, Nafarroako Pilota Federazioa eta San Juan de Dios Ospitalea. Diario de Navarraren titular nagusian, Espainiak Palestina estatu gisa onartu du eta Israelekin beste kanpo gatazka bat ireki du.
Gobernuak asteartean onartuko du neurria, Irlandarekin eta Norvegiarekin batera. Gobernu hebrearrak kontsultetara deitu die enbaxadoreei. Argazki nagusian, Juan Miguel Sukuntzak eserita bere ordezkoa den Manuel Piquer Martín Portugues agurtu du. Titularrean, CNko presidente berriak fiskalitate hobea eskatu du. Eskuineko berrian, 5.700 gazte nafarrek lehen aldiz bozkatu ahal izango dute ekainaren 9. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Sanferminetarako txupinazoa jaurtitzeko 5 hautagai. Beste alde batetik, Zuaztin egindako atxiloketa batek Europako speed laborategi handienarekin amaitu du. Goiko berrietan batetik Los Secretos taldeak bere historia kontatzen du baluarten. Bestetik, Maria Forcada 103 urterekin hil egin da. Azkenik, Osasuna, Rubi, Vicente Moreno eta estalki bat. Gara egunkariaren titular nagusian, Madrilek, Dublinek eta Oslok hilaren 28an aitortuko dute Palestinako estatua. Jonas Gahr Stor Norvegiako lehen ministroak atzo iragarri zuen estatu palestinarra onartuko duela maiatzaren 28an. Haren ondoren, Espainiako eta Irlandako gobernuek ere urratsa emango dutela berretsi zuten. Argazki nagusian, Gernika Palestina eta Jala Nafarroa ditugu. Gernika Palestinak eta Jala Nafarroak ekitaldi bana iragarri zuten Bilbon eta Iruñean ekainaren 8. Ezkerreko berrian, Tolosak alokairuak arautzeko tramitea hasi du. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Bizkaiak sektori publikoko langileen hautaketa bakarrik egokituko du. Beste alde batetik, Manuel Piquerrek absentismoa eta fiskalitatea kritikatu ditu. Azkenik, Oria Kolibasanu alpinistaren hitzetan, Iñakirekin geratzea ezen erabaki bat izan. Gaur duela 16 urte hil zen Anapurnan Iñaki Otxoa de Olza alpinista iruindarra. Oria Kolibasanu mendizale errumaniarra bere bizitza arriskatuz harekin geratu zen, erreskate saiakera antolatzen zen bitartean. Berriaren titular nagusian, Palestinako estatua aitortuko dute Espainiak, Irlandak eta Norvegiak. 3 herrialdeetako gobernuburuek jakinarazi dute erabakia. Maiatzaren 28an egingo dute aitortza ofiziala, gatazkari irtenbidea emateko. Israelek gogor kritikatu ditu Europako 3 estatu horiek, eta ohartarazi Gazako erasoaldiari eutsiko diola. Argazki nagusian, Andoaingo Leizaran institutuko DBH bateko ikasleak ditugu, berria ikasgelaren sariarekin. Titularrean, kazetaritzarako harrobia. Beheko argazkian, Rishi Sunak atzo Downing Streeten Londresen. Titularrean, uztailaren Laura aurreratu dituzte bozak erresuma batuan. Ezkerreko berrian, Carolina Clementeren hitzak ditugu. Zergatik ez dituzte neurriak hartzen jendeak prostituzioan amaitu baino lehen? Goiko berrian, Euskara, herria eta literatura ardatz bihartik igandera bitarte literaturia jaialdian, Zarautzen. Ezkerreko berrietan alde batetik epaileak artxibatu egin du Mario Lópezek 4 herritarren kontra jarritako salaketa. Beste alde batetik, Estatraften parke eolikoaren aurkako helegitea jarri dute Azpeitiak, Errezilek eta Zestoak. Jarraian, Maria Obeilleiro Nosdiarioko zuzendariaren hitzetan, galegozko hedabide independiente baten alde egiten dutenen kopurua handitzea nahiko genuke. Bukatzeko, Europako bozen kanpaina gaur hasiko da hegoaldean. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, erorien monumentua eraisteko eskatzen ari diren elkarteek, eraikina ondasun babestu izateari uzteko eskatu dute. Erorien monumentua eraisteko eskatzen ari diren elkarteak parlamentuari exigitu dio eraikina deskatalogatzeko. Memoria demokratikorako legea aldatzeko eskatu diote eta ez dadila agertu eraikin hori ondasun babestu gisara. 29 talde memorialista daude erorien monumentua eraistearen alde. Eskuineko berrietan, alde batetik, duguna, gaitariak, amudisna, San Juan de Dios ospitalea edo Nafarroako Euskal Pilota Federazioa txupinazoa botatzeko hautagai. Beste alde batetik, Alberto Errearen hitzetan,
Itxaronpentsu gaude arazoen korapiloa askatu daitekeelako. Erripagaina auzoko bizilagunek oinarrizko zerbitzuak 4 udal desberdinetan jasotzen dituzte. Iruñean, Eguesibarren, Burlatan eta Uharten. Egoera horri irtenbide emateko baztertu ziren 4 herri horietako alkateak joan den astean eta bizilagunek begi onez ikusi zuten aurrera pausoa. Alor ekonomikoa aztertzen ari dira orain, aztertzeko zein udalek hartu ahalko lukeen bere gain erripagaina auzoaren zerbitzu kudeaketa. Itxaropena dugu korapiloa askatuko dela, esan du Alberto Erreak auzokideak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Aizea Lizarberekin gaude agerraldi elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, mi esker deitzeagatik. Bueno, agerraldi elkarteak Altafaiarekin batera herrialdeko Euskal Jaia antolatu du larunbat honetarako, ezta? Bai, hori da, pixka bat euskara eta euskal kultura goraipatzeko eguna bezala, horretara sartu gara, bai, Altafaiarekin batera eta gero gurera batu dira herrialdeko herri askotako eragile ezberdinak. Eta bueno, jaiarekin sartu baino lehen, zu agerraldia elkartekoa izan da, kontatu diguzu pixkat zertan datza elkarte hau? Agerraldia sortzen da Errigoratik, Errigoran udazkeneko kanpainan jasotzen den ekarpena euskara sustatzeko. Momentu batean ikusi genuen beharrezkoa zela beste zerbait sortzea eta duela 5 urte sortu zen agerraldia. Eta sortu zen 3 helbururekin, euskara ikastea sustatzea, euskararen erabilera ere bai areagotzea eta euskaltzaletasuna piztea. Dena ager deitzen dugun zonaldean, noizbait zonalde ez-baskofona ere bai deitua izan dena, ez? Nafarroa erdialde eta hegoaldea. Eta orduan horretan ari gara duela 5 urte eta bueno, egiten ditugu ekimen ezberdinak, igual hizkuntza paisaiari eragiteko edo aurren aiziari, saiatzen gara saretzen herriak elkar ezagutzen. Eta orduan, azken helburu honetarako, izugarrizko aukera izan da erdialdeko euskal jaia, ez? Gutxienez, erdialdeko merindade hori saretzeko, elkar ezagutzeko eta, euskaldun eta euskaltzaleak elkartzeko, ez? Proiektu berriak atera daitezen edo honekin, jarraipen bat izan dezagun. Eta nortzuk zarete honen parte? Momentu honetan agerraldian gaudenak voluntarioa gara, zonaldekoak, eta gero baditugu Errigorako langile batzuk, gurekin koordinatzen direnak. Eta Euskal Jaiari dagokionez, ibili gara Altafaiarekin, Altafaia bada ere bai kulturelkarte bat Tafaiakoa bertakoa, eta gutxi gora bera saiatu gara elkartzen herri bakoitzeko norbaitekin, eta saiatu gara pizka bat lotzen euskara taldeekin edo kultura taldeekin. Eta udalarekin egon zarete elkarlanean, bereziki hori jaia hau antolatzeko? Tafaiako udalarekin, de hecho, eskertu behar diet, izan dugun elkarlana. Hasieratik proposatu genien hau sortzea Tafaiako euskararen astean txertatzeko eta beraiek onartu zuten, eta gero, izugarrizko laguntza, gauza txikiekin edo handiekin ere, ez? Brigadak egiten dituen lanak, gauzak utzi, baimenak, denarekin oso ondo. Eta esan beharra dago ere bai, zonaldeko beste udaletxe batzuk ere bai lagundu dutela, ez? Mendigorriakoak edalontziak ekarriko ditu, Maiak ere, Larragakoak ere bai utziko dizkigu Maiak, Berbintzana, San Martin, laguntza handia izaten ari gara ere bai udalen partetik. Beraz, elkarlan polita, ez?
Bai, hori da. Zaila batzuetan, hainbeste jende eta hainbeste herri elkartzea, baina polita izaten ari da, bai. Gehien bat, hori ja esaten dugu ja irabazi dugula, ez? Harreman guzti hauek eta antolakuntzan bizi izan ditugu momentu guzti horiek. Mhm. Eta jai hau egiten den lehen aldia da edo aurretik egin da? Lehenengo aldia da, ez dugu aurretik ezer, antzekoa ere, eta nik uste dut horregatik ere bai lortu dugula izatea, izaten ari den arrakasta, ez? Edo gutxienez, zonaldean, jende askok elkarbanatzen ditu gure kartelak, jendeak bere jaitzat hartu du, eta horrekin oso pozik gaude, ez? Lortu dugulako nolabait, merindadeko herri gehienak sentitzea jaia beraiena eta etorri nahi izatea eta jaiara. Eta lehen aldia izan da, nola sortu zen hau egiteko ideia eta nola izan da antolakuntza prozesua? Ideia sortzen da Altafaiatik. Altafaiak momentu batean e-mail bat bidaltzen du, hainbat eragileeri, esanez, uste dugu erdialdean badagoela nahikoa kultura talde eta nahikoa pertsona euskaren alde mugitzen direnak eta egiten aldugula zerbait polita, ez? Guri agerraldi bezala gustatzen zaigu ideia, esaten nizun bezala lehenago, herriak saretzeko balio zigulako, euskera erdigunean jartzeko, euskal zaretasuna pizteko zonaldean, eta orduan argi ikusi genuen hasieratik proiektuan sartu nahi genuela, eta orduan, Altafaiarekin hitz egin eta jarri genuen lantaldetxo bat martxa. Eta bai eman genion erdialdeko ikuspuntu hori, ez? Ez bakarrik Tafaiako euskararen eguna, ez? Izango da euskal jaia eta euskal jaia izango da gainera zonaldekoa. Eta orduan horretarako, Altafaia eta agerraldia bakarrik ezin ginen egon antolakuntzan. Eta orduan, nahiz eta talde motor bat egon den, pizka bat bi elkarte horienak egunerokoa aurreratzen, gero hilabetero egin ditugu asamblada irekiagoak, non parte hartu duten, Jarinuain, Barazoain, Lehotz, San Martín de Uns, Usue, Larraga, Berbinzana, Miranda, Artasoa, Mendigorria, Kaparrotxu, Sarrakastelu, Azkoien, Martzilla, herri ezberdinetatik jendea, ez? Eta horrekin oso pozik gaude, ez? Lortu dugun asamblada horiekin, batera dugulako jaia aurrera, edo espero dugu ondoterako dela, behintzat, eta ikusten dugu etorkizuna izan dezakela, nahiz eta lehenengo urtea izan, agian hemendik loratu daitekela beste ideiaren bat, edo honekin jarraitzeko aukera. Aipatu dituzu jai honen helburuak, ez, erabilera sustatzea eta erdialdea saretzea edo. Zer esan nahi du azkeneko honek? Saretzea da, Nafarroa erdi eta hegoaldea esaten dugunean, ez da lurralde zati txiki bat, ez? Kilometro asko dira esaten dugunean Nafarroa erdialdea. Eta kilometro guzti horietan ez dugu elkar ezagutzen, baina merindade bat gara, ez? Orduan, uste dut gainera Euskaldun eta Euskaltzaleak ez garela gehiengoa, ez, momentu honetan, baina euskaltzaletasuna gero eta gehiagoa da zonaldean, eta orduan elkarra ezagutzea oso garrantzitsua da guretzat, ez? Momentu batzuetan sortzen aldira beste proiektu batzuk euskara sustatzeko. Orduan, horregatik ematen diogu beste garrantzia saretzeari, ez? Elkar ezagutzeari, ikusteari ondoko herrian zer dagoen, zer ez dagoen, zen batzutan herri bakoitza gurearekin bizi gara eta ez dakigu gure ondokoek, auzokoek zer duten edo zer nahiak dituzten edo zer beharrak, ez? Eta, elkar ezagutuz, elkar laguntza ere bai sortzen alda eta elkarrekiko konpromesu modukoa, ez? Eta horregatik garrantzia horri. Ze badakigu elkar ezagutzen dugunean sortzen direla proiektu berriak eta badirela erregaia, ez?
euskararen arloan aurrera pausoak emateko zonaldean. Eta nola esango zenuke dagoela euskararen egoera erdialde eremu horretan? Beti galetzen didatenean hori beti erantzuten dut esperantzaz, agian da nire izaerarengatik eta ez hainbeste datuei begira, Baina uste dut gero eta jende gehiago ekartzen duela bere seme-alabak euskaraz ikasteko hautua, gero eta aukera gehiago ere badira honetarako. Momentu honetan esango nuke AEKan ere bai, helduen ikaskuntzan matrikulak gora egin dutela azken urteetan, eta orduan, ni bai nabari dut, zonaldean gero eta gehiago badagoela intentzioa ikasteko, eta orduan sortu behar ditugu lekuak erabiltzeko. Ze, nahiz eta esperantzaz begiratzen dio da, ikusten dualako euskaren aurkako jarrerak ez direla inbeste ja zonaldean, edo ez dagoela sozialki hain babestua, euskararen kontra egotea edo kanpokoa dela esatea edo olako perlak, entzuten ditugunak beste leku batzuetan. Nahiz eta hori, gero ikusten dituzunean datuak eta ikusten duzu, zonaldearen gehiengoa dagoela 4 eta 10 artean erabileran, lan asko daukagu oraindik egiteko, ez? Edo, herriz herri ere bai, aldaketa handia dago ere bai erdialdean bertan, ez? Ez da gauza bera ikastola duela 50 urte izan duen herria edo ondokoa, ez? Duela ez da 10 urte hasi zena eredu publiko batekin, orduan ezberdintasun guzti horiek joan behar dira berdintzen, ez? Nik uste dut, eta aurrera egiten ere bai. Eta orduan hori, egoera ez da osasuntzuena hizkuntzarentzako noski ez ditugu arnasguneak non egiten aldugun euskaraz. Ezinezkoa da momentu honetan erdialdean euskaraz bizitzea. Nahiz eta saiakera izugarriak egin batzuen aldetik, ez? Baina, esperantzanik gutxienez ez dut galtzen, eta poliki-poliki aurrera goaz horretan. Beraz, ez zenuke esango ezagutza eta erabilera momentu honetan lotuak daudenik? Ez nuke esango, baina ezinezkoa da ere bai. Nahiz eta gero eta jende gehiagok ezagutu hizkuntza, oraindik kuadrillak, tabernak, elkartzen garen lekuetan, ezinezkoa da 100% hizkuntza ezagutzea. Zen nahiz eta igo den, oraindik ez dakit ze 100%tan egongo garen, baina ez gara iritziko 120 izatera euskaldunak garenak, ez? Edo euskara ulertzen dugunak. Orduan, normala den bezala, kaleko ikerketa batean ez dugu euskara asko entzungo. Euskara entzuteko joan beharko gara arnasgune edo izaten hasi diren hoietara, ez? Azkenean, zonalde ez baskofonoak egindako minori oraindik dauka zonaldea. Eta gero ere daude faktore asko, ez? Ere lotzen da, igual edukazio faltarekin, hitz egiten baldin baduzu euskeraz norbaitekin, eta baldin badago erdaldun bat, eta ez bazaitu ulertzen edukazio falta hori ez dakit leporatzen dela. Horrek ere uste duzu eragina duela? Uste dut horretan aurrerapauso handiak eman ditugula euskaldunok orokorrean, ez bakarrik zonaldean, Eta egon direla kanpaina asko, non argi daukagunez, lehenengo hitz euskeraz, badazpada, ea jakingo duen eta ez dakizun, ea ulertuko duen eta ez dakizu, ez? Hortan asko lagundu gintuen bere momentuan euskaraldiak eta jarraituko du horretan, ez? Nik uste dut, baina bai egia da azkenean hizkuntzak badirela komunikatzeko, eta momentu batzuetan, esaten izun bezala, hizlarien kopurua ez da hainbesterako izateko olako lekuak non denek ulertzen duten, ez? Euskeraz, orduan, agian gu ere bai ohitu gara
askotan erderara jotzen errestasunagatik, izan daiteke. Baina, bueno, uste dut badela prozesu bat poliki-poliki joango dela garatzen eta ezagutza azkarrago igo behar da erabilera igo ahal izateko. Eta, erabilera hori sustatzeko, horretarako daukagu larun bat honerako jaia. Eta zein da izango dugun egitaragua? Hori da, esan duzuna, ez? Erabilera hori sustatzeko horretan ari gara, ez? Agerraldian gutxienez eskaintzak sortzen edo aukerak sortzen erabiltzeko. Euskal Jaia izango da horietako bat. Egitaragua osoa, egun osokoa. Hasiko da kalejira erraldoi batekin. Hor parte hartuko dute herri guztietako talde kulturalak. Eta guk uste dugu hori izango dela egunaren momenturik potenteena edo, ez? Gero, plazatik aterako da, herriko plazatik, eta herriko plazan amaituko da berriz ere. Eta eguerdian izango ditugu erakustaldi ezberdinak, herri kirolak, dantzariak, erraldoien dantzak, txalaparta eta laia tailerra, kantuza, txaranga ere bai egongo da. Gero Bazkarian gustatuko litzaidake luzatzea gonbitea, baina Bazkaria beteta dago, 1200 lagun elkartuko gara bazkaltzera. Gero kantaldia egongo da Bazkarian bertan, eta hori ja bai irekia dagoela, bazkalostean pasatzeko. Programan plazan jartzen zuen arren Ereta parkean egongo gara, jende gehiegi batu garelako eta plazan ezinezkoa zelako hori egitea. Arratsaldean Patxeta konpainiarekin dantzak, giro gazteagoa pasadizo inguruan garratz taldearekin, eta horrentzako txokoa egongo da ere bai plazan, Bindaiaren eskutik. Eta gero txaranga izango dugu, Jarauta 79rekin, kontzertuak prestatzen diren bitartean, eta gaua eguna amaitzeko, Ze Amaiz, Roten Amairuk eta Trikidantzek jarriko dute azkenengo dantza. Beraz, egitarau bete-betea, ez? Eta gainera, badirudi harrera ona izango duela, ez? Hainbeste jende apuntatua Bazkarira. Bai, oso pozik gaude, hori, herri guztietan oraindik jende gehiago etorri nahi zuelako bazkaltzera, ez? Gaur oraindik iristen zaizkigu mezuak eta mezuak, oraindik badago aukera, ez da tiketen bat soberan egongo, orduan oso pozik gaude, Bazkaria hasiera batean agian ez genuen pentsatzen hainbeste jende gerturatuko zenik bazkaltzera, eta orduan horrekin oso pozik, espero dugu dena ondo aterako dela, eta gero, egun osoan zehar Tafallara gerturatzen den jendeak, Tafallan ere badaude jatetxeak, tabernak, eta denetik, haien beharrak asetzeko. Aizea, mil esker gurekin Erdialdeko Euskal Jaia hau aurkezteagatik, eta ea zen moduz joaten den jaia? Mil esker zuei deitzeagatik, eta, espero dugu primeran aterako dela, eta, jakingo duzu segurazki gure berri hurrengo astean. Mil esker, agur! Agur! Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna egunak aurrera egin ahala, giroa egonkortuz joango da. Goizean eta arratsaldeko lehen orduetan han-hemenka zaparrada txiki batzuk bota ditzake, bereziki ipar partean. Alabaina egunak aurrera egin ahala, giroa egonkortu eta hodeitza arinduz joango da. Arratsaldean ostarte politak irekiko dira, batez ere barnealdean. Haizeak mendebal ipar mendebaldetik joko du eta temperatura maksimoak aurreko egunetako maila berdintsuan geldituko dira. Bihar, ostirala, giroa egonkortu eta temperaturak gora egingo du, batez ere barnealdean.
Goizean goiz bere lainoa eta hodeiguneak izango ditugu, baina eguerdirako eguzkiak xurgatu egingo ditu eta arratsaldean eguzkitsu egongo da barnealdean. Arratsaldean kantauri isurialdean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Haizea ahul ibiliko da goizean, egu ukitu txiki batekin, eta arratsaldean ipar ekialdetik ibiliko da. Temperaturak gora egingo du eta maximoak 18-20 gradu ingurukoak izango dira kostaldean, eta gainerako lekuetan zertxobait altuagoak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara. Eiziek Iruñako udalarekin elkarlanean eta Txalaparta argitaletxearekin laguntzarekin Minaberri beka antolatu dute. Eta horren inguruan hitz egiteko gaur Manu Lopezekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ondo, bai, eskerrik asko. Kontatu iguzu, zer da Minaberri beka? Minaberri beka da itzultzaile gazteei zuzendutako beka bat. Beka honetara aurkezten direnek 30 urte baino gutxiago izan beharko dute. 30, bai, 30 urte baino gutxiago. Eta horretaz aparte, itzultzailearen gaztetasunari lotuta, pentsatu dugu itzulgaia ere gazte literaturakoa izatea. Orduan, jo genuen gazte literaturan sarituen zerrendetara, eta hortik atera dugu lehenengo itzulgaia. Eta zein da itzulgai hori? Itzulgai hori da emakumezko batena, Lori Hals Anderson izenekoa. Andre honek Astrid Lindgren saria jaso zuen duela urte batzuk. Eta haren lanen artean Speak izeneko bat aukeratu dugu itzulia izateko ingelesetik. Eta, zein da beka honen helburua edo zergatik jarri duzue beka hau martxan? Helburua litzateke itzultzaile gazteak sustatzea literatura itzulpenean eta pizgarri bat eskaintzea beraiei honetan lanbide honetan hasteko eta nik uste dute polita dela ekimena eta baita saria ere. Eta ikasketaren bat izan behar dute, edo prestakuntzaren bat, edo edonor apuntatu daiteke? Ez, edonor aurkeztu daiteke. Lehen aipatu dudan baldintzarekin, 30 urte zazpikoa izatea, eta badago beste baldintzatxo bat, eta da aurretik inolako itzulpen beka edo sari irabazi ez izana. Horiek dira bi baldintzak. Eta beka hau aurretik egin izan da edo egiten den lehenengo aldia da? Bai, hauze dugu lehenengo deialdia eta interesa duenarentzat oinarri arauak, Minaberri bekaren oinarri arauak eizieren webgunean daude. Nahikoa da idaztea bilatzailean eizie eta Minaberri, eta hor agertuko zaio interesa duen orori. Eta nola sortu zen beka hau egiteko ideia? Esan nahi dut, udaletik sortu zen, edo eizietik? Bai, guk aspaldi genuen ideia batetik sortu zen, eta egia da, 2 urte baino gehiago eman dugu ideia hau mamitzen, azkenean gauzatzea lortu dugun arte. Eta, gure asmoa zen, lehen esplikatu dizudana, itzultzaile gazteentzat pizgarri izango litzateken zerbait, literatura itzulpenaren arloan. Nahiko garbi genuen hasieratik gazte literatura izan zitekela itzulgaia,
Eta orduan laguntzaile bila hasi ginen, Iruñeko udalak baiezkoa eman zigun arte. Eta testua, adibidez, zuek aukeratu duzue, eta zergatik aukeratu duzue justo hori? Aukera batzuk aztertu genituen, esan dizudan bezala, nazioarteko sarietan saritutako gazte literaturako idazleen artean, eta idazle batzuk eta idazle horien idazlan batzuk aztertzen ibili ginen, eta lehenengo beka honetarako egokiena iruditu zitzaigun testu hau, interesgarria da, atal laburrez osatua dago, gaia ere erakargarria da, eta abar, buru hizkuntza ingelesa da, gazte gehienek menderatzen dutena, eta horra. Eta noiz irekitzen da epea edo jada irekia dago? Epea irekita dago, bai, irekita dago, eta ekainaren 17 arte aurkeztu daitezke laginak. Esan behar da, itzuli beharreko lagina, lehen aipatu dudan webgune horretan dagoela, oinarri arauetan, eta hain justu Speak obra horren lehenengo orrialdeak dira. Paperean gutxi gorabehera 6 orrialdeko lagina da. Beraz, parte hartzeko webgunera joan behar zara, bertan testua deskargatu edo, Hori da. Gero non aurkezten dira itzulpenak? Bi aukera daude lanak aurkezteko. Alde batetik ohikoa behintzat adin bateko ontzat, paperean bidaltzea eiziera. Eizieren helbidea ere bertan dago. Eta bigarren aukera, pentsatzen dute aurkezten diren gehienek aukeratuko dutena, da posta elektronikoz bidaltzea. Eizieren helbide batera, idazkaritza abildua eizie.eus helbidera. Eta horra bidali daiteke edozein helbidetatik, eta eizieren idazkariek gordeko dute bidaltzailearen nortasuna eta pribatutasuna alde horretatik. Eta formatu konkreturen bat izan behar du? Bidaltzeko, honena testua ez mugitzeko eta arazorik ez egoteko PDF-a litzateke. Baina formatuan bidali nahi izan ezkero ere pentsatzen dut ez litzatekela arazorik egongo. Hori ez dago zehaztuta oinarri arauetan nik dakidala. Eta behin lanak aurkeztuta, nork izango da epaimahaia? Epaimahaia 3 hankaz osatua dago. Alde batetik, eiziek jarriko du ordezkari bat. Beste alde batetik, argitaletxeak, gero hitz egingo dugu argitaletxeari buruz, nahi baldin baduzu, gero lan hori argitaratuko delako txalapartaren eskutik. Orduan, txalapartak beste epaimaikide bat izendatuko du. Eta 3. epaimaikidea mentoria izango da. Zeren, beka honen ezaugarri interesgarriena behar bada, mentoretza batekin lotuta egotea baita. Alegia, itzulpen prozesuan zehar, lehen esan dugun bezala, itzultzaile gaztea eta hasiberria izango denez, mentore bat izango duelako laguntzaile. Bere itzulpen prozesuan zehar, esan bezala, eta gutxienez 6 saiotan zehar. Beraz, mentori hori izango da epaimahaiaren 3. hanka. Eta zer da epaimahaiak baloratuko duena? Beti bezala, eiziek aldez aurretik aspalditik baduelako literatura unibertsaleko bilduma, eta horretan ere lehiaketa egiten da, lagin bat itzuli behar da, eta bar. Beraz, beti bezala, baloratzen da hizkuntzaren aberastasuna,
jatorrizkoarekiko leialtasuna, eta orokorrean batez ere bi kontu horiek. Bakoitzak gero bere estiloa du, eta bien arteko, oreka onena gordetzen duenak, printzipioz irabaziko du. Eta egongo da onuradun bakarra edo batzuk egongo dira? Bai, sari bakarra da. Sari bakarra da, sari edo, beka bakarra, eta irabazleak 3.000 euro jasoko ditu. Horren erdia, hasieran epaia eman eta berehala, eta bigarren erdia testua eman eta gero. Eta zeintzuk dira epeak, noiz jakingo da nor jasoko duen beka, eta noiz arte dauka testua bidaltzeko bukatua edo? Esan bezala, laginak bidaltzeko epea ekainaren 17an amaituko da. Eta handik hilabetera, edo lehenago, esango nuke, iragarri egingo da bekaren irabazlea nor den. Momentu horretatik aurrera, gutxi gora bera urtebeteko epea izango du, itzultzaileak itzulpen osoa egin eta bidaltzeko. Beraz, 2025ko ekainean, gutxi gora bera, esango nuke, entregatu beharko luke itzulpena. Bai. Eta behin bekaren lehenengo zatia jasota, gero, ez dakit, ez badu lana bidaltzen, zer gertatzen da? Oso galdera ona, hori inoiz ez zaigu gertatu. Baina hala ere aurre ikusita dago. Aurre ikusita dago, noski, lehenengo zatia erreklamatu egingo zaio, baina esaten dizudan bezala hori inoiz ez da gertatuko. Gerta liteke bai, hori ere oso gutxitan gertatzen da, itzulpenaren maila ez izatea nahi bezain ona. Baina hori ere ez da gertatuko kasu honetan, esan bezala mentorearen aditu baten laguntza izango delako itzultzaileak, eta horrek nolabait bermatu egingo du azken testuaren kalitatea. Osea, gertatu izan da, bekaren onuraduna, lehenengo aurkezpenean kalitatea ona izatea, eta gero testua amaituan kalitatea ez zain ona izatea? Ez da inoiz gertatu. Beka honen kasuan lehenengo deialdia delako. Baina bestelakoetan gertatu izan da, bai. Honen antzeko beste beka sarietan gertatu izan da edo gerta daiteke. Baina ez da ohikoena, esan dizudan bezala. Eta, irabazleak behin testu bukatua aurkezten duenean, zer egingo da testu horrekin, itzulpen horrekin? Beka honek lotuta darama mentorea izatearekin eta aipatutako diru kopuru horrekin batera, lotuta darama argitalpena. Eta lehen aipatu dugu Txalaparta argitaletxea, alegia argitaletxe nafar batek argitaratuko du testu hau, seguru aski urte horretako 2025ko udazkenerako. Primeran, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Uste dut ezetz, uste dut dena errepasatu dugula, eskertzen dizut, hau honen berri eman izana, eta espero dezagon gazte asko aurkeztea, beka honen lehen deialdi honetara. Beraz, animatu eta aurkeztu zaitezte. Manu, mila esker zuri, beka hau gurekin partekatzeagatik, eta ea jendea animatzen den
parte hartzera. Esker mila, Saloa telebistari. Bueno, ondo segi, agur. Berdin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.